honetan desagertu egingo naiz. Magia trukoa. A ber, zenbatu etxean? Nerekin zenbatu etxean, eh? Zenbatu zuek ere? A ber, ba, bi, eta hiru! Aita! Baina no junda hau. Aita! Grande! Hombre! Naixo! Eta hori gutxi bidutu bat zaizue, orain honetan, ere desagertu egingo naiz. Eta? Ai, ama, baina hain dut nago hau. Aita! Oi! Oi! Ah, nahu izan da, opa! Biarra,